Ez ukitu nire jaiotza, hori dio Le Penen ultraeskuineko alkateetako batek. Baina Jesus Maria eta Jose, leku publiko baten harreran, frantziar laikotasunaren printzipioaren kontra doaz. Prefetak udaletxe honetatik jaiotza kentzea eskatu badu ere, alkateak ez du amore ematen. Laikotasunaren aiatola bihurtu gara, debekuak ez du inongo zentzurik bere esanetan. Auzitegitara jotzearekin mehatxatu du oposizioak, eta justiziak jada eskualde kontseilu honetako harreratik jaiotza kentzea agindu du. 4 urteko borroka izan da batzuentzat. Bakoitzak nahi duen erlijioa praktikatu dezake, baina kultuko lekuetan. Jaiotzen inguruko polemika honekin bai herritarrak zein politikariak laizitatearen defentsan urrunegi ez ote doazen hausnartzen hasi dira. Leku publikoetan sinbolo erlijiosorik ez, hori dio lege frantsesak. Salbuespena dira eliza, hilerri eta museo edo erakusketak. Jaiotzak erakusketatzat jo daitezkeen ala ez, hor dago eztabaida. Simbolo erlijioso moduan jartzen badira, ez dira baimenduko, baina jaiotzak tradizio diren lekuan eskulan bezala aurkezten direnean onartuak izan daitezke. Kultura edo kultu simboloa da jaiotza, kasuan kasua aztertu beharko du Frantziak.